Egon gera Xamonizen. Oindala aste terdi, egia esan, etorzitzen nire arduraduna albistegitakoa, eta esan zian proposan badaka zuretzat, nahiko zenuke jutia Mont Blancera erreportaje batzuk grabatzea, eta esan nion ontxe bertan, osea, hola, tal cual, nahon bezala. Eta, bueno, proposamen bat egin zian, hori, istripu asko gondian ez uda hontan, albiste gixetan albiste dexente sartu ditugu horren ingurukoak, eta bera gogoa sakan jakinda Euskaldun pila bat juten diala Mont Blancera erreportaje hori txeko, eta guretzat izan da egia esan sekulako Parisa jungera kamara batetani, astelenetik ostegunera, eta gure helburua zen istripuen harira, pixka kontatzea Mont Blanc zaidan gertatzen, eta gero aldi berian osatzea erreportaje desberdinekin, pixkate glasiarren egoera, nolako atzeraldian dauden sartuta, gidarixen eta mendizalien esperientzia jasotzea, lekukotza horiek, eta gero indogu beste bat ere erreskatien protokoloa pixka nolan esplikatzen, da gero masifikazioa eta turismoa, hori izan da lau erreportajein ditugu. Egon gera Xamonin bertan, Mont Blancek dakanona da, hainbat bide daude, Italiatik, Frantziatik, baina Xamoni dala erdigunia, orduan guretzako horrek asko errestu digu, ze batetik da oso azpiegitura aldetik oso ondo preparauta, igotzeko isa 4.000 metrora, eta turismoa eta mendizaliak ere bai grabatzeko, aterpetxe bat ere bai, eta hori, nahiz bide desberdinak egon, Xamoni zentralizatzen da, orduan guretzat hori izan da sekulako abantaia, ibili beharko bagina herri batetik bestera eta mugitzen asko zailagoa izango litzatek, azkenean bi egun oso terdi egon gera bakarrik, eta orduan izan da egun osoko lana, eta jende guztiakin gelitzeko gidarixak ere geixenakan daude. Ni lehenengo aliz jo nintzanean Alpietara, Xamonira, esan bia dut, igual kasualidadia da, edo ez, izan zen ere ETB-kin, oindala, 2012an egon zen, 2012an abalantxa bat egon zen Mont Blancen justo, arrapau zituen espainol batzuk, etzakigun euskaldunak ote zeuden tartean, eta bidali ninduten, eta hura izan zen, nire lehenengo kontaktu Alpiekin da, gerora uste dut ingua izan dela, 18. bidaia indotena. Bai, ze maite minduta gerau nintzen, ez? Eta egisa da, urtietan, batzutan jo naiz Mont Blanceko karreragatik, ikustera edo parte hartzera, beste batzutan alpinismo pixkatitxera, edo eskiatzera, edo eskiko karreraren bat ikustera. Eta bai ikusi dut, urtien poderioz, gerota jende gehiago dagoela, bai mendixa itxen, bai turismo aldetik kalian, eta alde horretatik bai ikusi dut hori evoluzio hori. Eta oingo bidaian, ni jo naiz pixkat kanpotik, ez mendizale bezala, jo naiz kazetari bezala, eta adibidez, Agildun bidin askotan neguan egonda, haura da, Europako begiratoki altuena, 4.000 metrora ematen zaitxu, eta han itxen dute bat, espedizio batzuk hasten dituenak, eta turistak. Turistak, adibidez egon ginen, Kanadako neska batzukin, holandez batekin, britainiar batzukin, eta haiek zeudenan, bereien argazki kamera, inoiz mendixan egon gabe, eta derrepente 4.000 metroan zeuden, eta izian argazkiak ateratzen danari, eta onduan, baina eski onduan zan, banko berian, bat krampoia jartzen, irtetzeko itxera, adibidez, kosmikoseko ertza, eta orduan kontraste hori, kanpotikan ikusitxak kristona izan da. Eta gero, esaten zeniana, masifikazioana, karo, ni 18 bideiatan batzutan jo naiz gidarixakin eta beste batzutan lagunekin. Eta daskat lagun batzu zoragarrixak bilatzen dutenak leku bat igual ez dagoena isa inor eta igual mendi batera jungera, ni Mont Blanc lehenengo aldiz igonagan Italiatik. Lagun honek oso ondo ezagutzen ezaban, eta Italiatik dago errefugio txiki bat, batzutan itxita gondan agonelakoa eta 60 lagun bakarrez hartzen dira. Gero jaitsi ginen bidea arruntetik. Orduan izan zen bi mendi igotzea bezala, ze igoeran ez genuen isa inor ikusi eta gero jaitsieran sekulako prozesioa. Aurten egon naiz Terbinon gia batekin, eta zoragarri guk nahi genunin Italiako bidetik, baina baldintzek ez ziguten utzi, orduan ingenun Suizatik, eta ni gelitzu nintzen sustauta esanan, irten goitzeko lauretan, eta geldirik sekulako iaria zagoalako. Esan ziaten, baina ez nuan hainbeste izango zanik espero. Horrekin gelitzu nintzen harritxuta eta esate dut, ostra, ni Zerbino itxeko ilusioa nakan, baina hori gustatu zait, bai, baina ez hainbeste. Eta akordatzen naizenean Mont Blancera nola igo nintzen beste lagun honekin Italiako bidetik eta ez genula isa inor ikusi, esaten dut, ostra, arekin gelditzen naiz. Nik ikusi dut, beti pixkate Euskaldunen artean, zelagu beti da nik izan geran, oso mendizaliak Euskalduna orokorrian, pixkate ez dakidan komplejua edo hartzeko gidarixa, ez? Eta ni sin embargo, ez dakit noiz izan zan lehenengo aldixa, baina akordatzen ez, Kilimanjarora jo nintzanean, izan zan uda, gerau nintzen plani gabe, eta zanan, puntatzeran joa Kilimanjaro
horren jun da. Punta honintzen mendigidari baten taldiakin, eta gero hola junintzen da, niretzat izan zen esperientzia desberdin bat, ze lagunekin zoa zenian, badazkazu, abantaila batzuk eta gauza hon batzuk, baina gidari batekin jutiak ere, niri bintzat gauza asko aportau zizkian, ikasi noan pila bat, jende berrixa sautzen dozu, eta gero gidari batek, nik ikusten detena da, bertan da lanian, mendixa ezagutzen du nola dauan, alternatiba guztiak, ze, karo, zuk esate duzu, bale, Mont Blanc eranua edo Kilimanjaro edo Zerbinoa igual dio, eta zu dakazu plan bat inda, baina guri gertatu zaigun bezala Zerbino horten, ez, Italiatik ez daude baldintza ona, barduan jutezea bestale batetik. Zu, gai izan zaitezke ezagutza hundixa balin badakazu, baina ez da nire kasua. Nik igual fizikoki edo ondo ez, sasoian egon naitek, eta esate, esan diate Zerbino indezake dala, baina teknikoki materiala erabiltzeko, eta gero, mendixak dazkan beste faktorei guztiak kontrolatzeko igual ez ez naiz aditua. Eta niri gidarixakin jutia, gero gisa ere, gidarixakin hitz egiten nabala, istripuei lotuta, eta bere egizate ziaten, eske faktore asko dauz. Batetik dao, hori, gero eta jende gehiago egon, probabilidade gehiago dago istripuak eukitzeko, matematika bakarri da. Bestale batetik, klima aldaketan ondorioz, mendixan gertatzen nahi dian gauzak, Einautekin, glaziologoa, Einauti Izagirrekin hitz egin nagoan, da bere erreportaje baten parte hartu zuan, da esaten zuan. Temperatura gora itxen du, permafrosta dauana lurraspiko izotza urtu itxen da, horrek desoreka itxen du lurra, eta paretak gelitzen dira, oreka hori gabe, orduan desprendimenduak askoz gehiago ideala gertatzen, orduan hori ere beste istripu faktore bada. Baina beste bada ere gero prestakuntza falta. Eta gidari asko esate zidaten. Batetik, berei juten dira, bereien taldiekin da zelako gauzak ikusten dituzten, batek esate zan eske ikusi, batek ez dakizala ez da krampoiak lotzen. Gero beste batzuk ikuste dituzula sokan, eta esaten dutela, eske bat erortzen bada, danak erortzen dira. Eta gero, beste zer hori, gidarixakin zoa zenian, berak esaten dizu, haitxu sentitzen, baina eske gaur ezingo dugu tonto errain. Orduan, uko itxiana ere lehen komentatu duguna, ni naiz lehena kostatzen jatana pila batuko itxia, Ni gaina oso tontorsalia naiz, beti esaten dut. Baina gidari batekin zoa zenian, ze bestele igual beti pixka gehiago behartzen dezu, Bueno, venga, saiatu ingo gera, baina eske gidarixak esango dizu, eske gaur ez da eguna. Eske behitxuan zer datorren, edo tal, edo ordu ontarako egon behar gera bilan, ze bestela ia, guazen erritmoan, orduan nik uste dute gidarixana eta bai, badagoela hor, zehose interesgarri xadan ere ustez. Lanera jutia gizazan izan da superpolitxa gara, netzako Mont Blanca ni beti izaten dut, ez dakiz edakan mendi horrek, hemen Karakatek aizkorrik anetok, eta Mont Blanca da como eskalan, Neretzako da oso mendikutxuna, igualan bizi izan duten guztiagatikan, eta lanera jutia izan da zora garritxa, jendiak esatezian, ez dizo manin bidixia, eta esan dut, bai, baina ez, junaiz lanera, eta gonaiz buru belarri disfruta dut pila bat, batetik ezautuko detelako jende pila bat. Ni ere bidali naute, igual kontaktu deixenten askalako, baina ja, bin, ara junda, inditxuto indik eta kontaktu gehiago, gidarixak, erreskatek taldekuekin ere egon ginean helipuertuan, esplikatzen ziguten nola itxen dituzten erreskatiak. Mendizaliak, bi mutil napar, lehenengo aldiz alpietara bidaiatu zutenak, eta hori, Mont Blancetik jaitsi berri errapau genuzen, eta hiese den, eske, holako gauza politxak gero turistak ere bai, kalian ibiltzia beraiekin, niretzako izan da, beti bueltatzen naiz gustora, eta aurten pentsatzen nuen, udako porralixakin amaitxu zala, aurtengo nire alpiak amaitxu ziala, eta berriz egotia, esan du, eske berriz nahi buelta. Buelta hona etxera superposi, baina beti esate dut, eske berriz nahi buelta. Ikasgai bat, aigerala zuntzitzen, nire kasuan, gehien gustatzen, nire pasioa dana, ala mendixa, eta natura, ze itxasuan nire kristo zabor pilua da, eta Mont Blancekoa eta alpietakoa pasada da. Glaziarretan egon ginean, nahi ez merde glasen, eta eske, egon ginen kobazuluan, esan da izot kobazulu bat turismo erakargarri bezala. Anguek esplikatzen ziguten, lehen zauan beste kobazulu bat, baina hainbeste urtu da glaziarra, inbiar izan da bela berri bat. Haidala atzeratzen pila bat, eta gero eskailerak itxeitxu geisteko jendia glaziarrera. Hain atzera dao, gero eta atzero dao elur hori eta izotz hori, gero eta eskailera gehiago. Azkenean teleferiko bat indute jendia geisteko. Holako gauzak eta esate dut, Eta gehien inpaktau nagoena merde glasnik ja ez dut ezagutuko izotz horrekin, oin da, harri pila bat, harri itxasoa da. Eta esate dut, lehen hau turismo erakargarri bazan, elurragatik eta izotzagatik. Eta oin erakargarri da, edo atentzioan baten diguna da, harri pila bat dala, da pena bat. Montenbersetik ikusten da oso urruti eta oso gutxi. Gukin behar esan genuen,
kamarak kriston zuma sartu ikusteko, bai. Eta onginan boson zen ere, eta boson zen, zuk hartzezu teleferikoa, eta igo zaitezke 4.000 metrora, baina erdibidian daka beste geltoki bat, 2.000 metrora. Bosonseko glasiarra lehen, oindala 10 urte edo, geiztezan beraino, Chamonixeraino, eta oin 2.000 metroan amaitzen da, gutxi gora bera. Kalkulatu genuen, ze jartze zigun guri geuntela 2.300, da ikustezan pixkatxoa bero, pasadat. Eta horrek esaten dut, bai, horregatik jutiari utziko diot? Ez, oso argi dakat. Bakite ez diala, oindala 20 urte, elgoibarko batzuk, nire gurasoen lagun batzuk, gazte-gaztetan eta egondakuak eta adibidez, Zerbinon egon nitzanean ere idatzi ziaten da, bereie bakit menditxa bestera batera topau zutela. Seguramente askoz ederra eta igual askoz naturalo. Baina ni jarretxuko juten, eske zorionez ondikan oso ederra jarretzen du izaten.